Kaixo berriro familiak beharko lasaieko ikasleentzat prestatutako proiektua eta errezetak, amaiera emango diogu gaur, proiektuari azkenengo errezeta prestatuko dugu, ja gustukoa duzuen. Eta aurretik egin ditugun errezeta guztiak bezala, helburua zan, errezeta errezak prestatzea, amarretakorako, gozarirako, eta gehien, osasunari eta jasangarritasunari garrantzia ematea, lotuta daudela, hortaz berba asko egin dugu, itzaldi eta meinen duen berba, jasangarri ez baldin bada ez dala osasuntxua eta alderantziz baita, ez dakala zentzut. Gure osasunari behiratzea bakarrik, ez baldin bada osasun globalakin lotuta, Eta, ez da lain zaila hori betetzea, bakarrik jarraitu behar dugu pizkat. Zentzua daukaten gauzeri, eta alik eta elikagai vegetal, integral, bertakoak eta garaikoak aukeratzea. Berdin, egiten baldin badugu, jasangarritasunan inguruan, mundu osasuntxuago bat nahi baldin badugu, eta hori zaintzea nahi baldin badugu ere, gu izango gara bertako osagaiak, eta danon artean, hartzen ditugun erabakixak. Pizkat, konsienteak eta pizkatxo bat danoi behira baldin badira, mundu osasuntxuago bat sortuko dugu, eta egunero jaten duguna, zer aukeratzen dugun eraminan dixotuko dugu, bai gure osasunean, bai danian. Aurretik mila esker daneri, niretzat izan da oso politxa, zuekin hartu eman hori, irali ez da zuen argazkixa, lasaieko ekipo guztiekin lan itxia izan da zoragarrixa, oso pozik nau, ia gaurko rezeta be gustatzen jatzuen, eta, guazen ja. Gaur egingo ditugu, olako biskote edo gitxo horiek kerrinkari xakona pizkazikuak eta marretakorako eramateko edo pikoteo bat itxeko, oso gozua gelditzen dira, orokorrian danori gustatzen jakuz, eta egingo ditugu modu oso osasuntxu baten, elikagai oso osasuntxuak aukeratzen. Oso errez egingo dugu. Hartuko dugu, edalontzi bat, espelta irin integrala. Egin aldugu baita, glutenik gabeko, harto beltzikinakin, edo lo irinakin, glutenik gabekua. Gaur egingo dugu espelta irin integralakin, botako dugu edalontzi bat, errez egingo dugu, honekin zutaldia bestu txikin, segundu baten egiten dira. Edalontzi bat, irina. Botako dugu gatza, garrantzitsua, lago koiarakada txikitxo bat edo, gazixak dira eta, eskatxo bat, beti itxas gatza goberatu, garrantzitsua dira lausagai guztiak, osasuntxuak izatia. Botako dugu, kalabaza hasiak, 3 koiarakada. Adibidez. Beste hasi bat erabilan ditugu, 3 koiarakada, kalabaza hasi. 3 koiarakada, ekilore hasiak. Pare bat koiarakada sesamo beltza adibidez. Eta botako diogu oregano, errezetan ez dizuet ipini oreganoa, edozein espezie bota jako, baina motetza olako sabore berezita. Gero bakoitzak aukeran, bota aldio nahi dion, hemen bota aldugu nahi dugun beste frutusiku, beste espezia bat, kurkuma, adibidez eta naranja, oso politxa gelditzen dira, beti gelditzen dira gozu bat. Eta orduan oso erreza da. Bota dugun osagai ziku danak pizkan nahaztu, eta botako dugu edalontzi erdi ur. Edalontzi erdi ur, eta behin botako diogu 2 koiarakada, oliba olio beti virgen extra, operatu, eta alik aldugun neurrixan ekologikoa, bai? Oso gozuak interesgarrixak dira, eta gogoratu, egin dituzue 1000 proba, osagai ezberdinekin beti. Edalontzi bat irin, edalontzi erdi ur, 2 koiarakada olio, gatza, eta nahi dituzuen hasiak edo espeziak. Eta horako bolatxo bat egiten dugu, ondo naztakuta. Laberako erretilu baten, laberako papela erabiliz, ipiniko dugu, bertan, bolatxua, eta beste papel batekin lagunduz, zapaldu egingo dugu, olako, nahi dugun potoluak egin ditugu, pintxuak egingo ditut, zenbat eta pintxuak egin, denbora gutxiago laban, zenbat eta potolu baragoak, pizkatxo bat gehiago. Izango ditugu, nik egingo ditut olako sentimetro erdi edo olako lodiera batekin, eta uduko ditugu laban 15 minutu. Eta galditzen zaigu, eta 170 gradutan laban sartuko dugu.
Bitxartian, laban sartzen dugu eta bitxartian, egingo dugu humus bat. Humusa, errezeta nahiko interesgarria da, bertan be bota ditugu osagai ezberdinak, pate antzeko bat egiten dugu, bai barazki batzuekin jateko, bai bokata baten sartzeko, eta bai holan pikoteo antzeko bat egiteko, bale? Orduan, goaz labara, eta humusakin hasiko gara. Humusa prestatuko dugu, bale? Erabiliko dugu. Edalontzi bat garbantzuak egositza. Garbantzuak egiten ditugunean etxean gure erara ez, betiko gure errezetak jarraituz, pizkatxo bat gehiago egosiko dugu beti. Garbantzua elikagai zoragarri bada, proteina zoragarri batekin, eta lan berdina eginez, pizkatxo bat gehiago prestatu, eta ensalada horretarako erabili, edo adibidez humus bat egiteko, bai? Humus garbantzuen pate bat edo krema bat besterik ez da. Edalontzi bat botako dugu, 2 koilarakada limoi zukua botako zau. Itxasgatz pizkatxo bat, koilarakada bat tahin botako dugu, norbaitek tahina zedan ez baldin badaki, sesamo aleekin egindako pasta bat da. Botako diogu mirakatzale bat, montoia, eta komino pizkatxo bat. Kominoa oso ondo gelditu jako. Norbaitek ez baldin badaka, ez da zertakatzen, baina puntu oso, berezixean gotetza, ez? Listo. Prestauta dakagu gure humusa. Probo bizkatxo bat aber sabore zein dute jatzuen, zehozer falta edo gehitu aljakon, niri holan pila gustatzen jata. Holako masa pizka potolotxua egin dugu gaur, bai? Labatik ateratzen dugu, dakit ikusten da, horrela, gogortuta gelditua, pizkatxo bat barrututa mandikan, pizkatxo bat diguna, baina bai da egisa holan ataratzia komeni dela, dozin dugutan gelditzen da ondo, baina holan ataratzen du, osten da nenean, pizkatxo bat gehiago zika dutzen da bai. Orduan hori moztu egin ditugu barrikak, nik olako luzetxuak egingo ditut, eta orain, prestatuko dugu gure platerra. Badaukagu gure platerra, bai? Mila esker bihotz ez da niri berriro, pena motez da bukatzia, baina hausen azkenengo receta ez dugu berriro ikustia, eta edozein zalantzarako, hemen motazioa da farmaziko. Patxo handi bat da niri. Eskerrik asko.